Eskatu diatea tutorentzako, ez dakit, sorta bat ematea edo, bueno, saiatuko naiz, ni bizi izan dagoen aditikan, ematen, hainbat argibide edo, eta, bueno, adibidez, hasieran kezka nagusietako bat arlo teknikoa izaten da, eta arlo teknikoari dagokionez, nik esango nuke, igual, hombre, noski hainbat gauza kontrolatu behar diela, baina ez da ere sekulako jakintza, ez? Nik uste gehien bat erabiltzaile gisa hainbat gauza kontrolatu behar diela, baina normalean nahiko azkar ikasten dien gauzak izaten diela. Ez, gero, igual, bueno, ni iruditzen zait oso ona izaten dela aurre ikustea ikasleek zenolako oztopoak, zenolako arazoak edukitzaketen, bueno, nik adibidez hortako erabili duan trampatxoa edo, hombre, arlo teknikoak batez ere, arazo edo kezkaiturri izatekotan izango da hasierako programazioetan edo esan dezagunez. Orduan, nik kasu horietan egiten nuen adibidez, ikasle gisa sartu eta hor beraien eginkizunak eta hor aurre ikusi arazoak edo nun izan ditzaketen eta hobeto identifikatzeko eta aurre ikusteko zenolako beharrak edukiko dituzten. Eta, bueno, pixkat hola ohiko ikastaroetatik ezberdina dana komunikazioa izan daike, eta oso atal importantea da holako ikastaroetan, zuzenekoak ez direnez, bermatu behar da nola komunikazioa, ez? Eta, ne ustez, hasiera-hasieratik nahitaezkoa da ondo bermatzea komunikazioa, batez ere konfidantza emateko ikaslei, beti tutoria hor dagoela, bera dozen laguntza behar izan ezkio beti erantzuteko prez egongo dela, eta horrek batez ere hasieran konfidantza emango die. Tutoretetan edo ze nolako gauzak egin daizken, nire ustez importantea da batez ere hasieran konfidantza ematea, animo ematea, egiten duten guztiari ondo ari direla esatea, pizkar konfidantza ematearren, baina, bueno, konfidantzak gehi aholkoak, zutxunei aurre egiteko, igual ikastora aurrera junala, importantea da komunikazio mailan denok ikastaroan partaide sentitzea, talde batean partaide sentitzea. Eta pixkat hor ibili behar da, tiraka ez da bakarrik irakasle eta gero, tutoretzetan eta, importantea da ikaslei hasieran batez ere, hitz egiten ustea, ikusteko zen nolako zalantzak, beldurrak, edo dena delako eskaten, edo eskaerak, eta horren arabera, gero moldatu alizateko guk, ingiarrekoa, baina bidea, programazio bertan azaltzen direna, nola erabili, eta gero osagarriak, bestelako loturak, ez bakarri ze loturak edo osagarriak dauden, baizik eta bakoitzaren erabilera nagusia, edo zertarako izan daiteken baliogarri, edo ze atalak dituen, edo gramatika, edo lexikoa, edo testuak, edo dena delakoak, eta, bueno, baliabide horien berri ematea.